Lehenengo puntua. Aurreko bilkurari dagokio harta zirriborro hartzea, ala badagokio. Akta onartutzatu bat. Bigarren puntua. Alkatetza dekretuen kontrola. Ez daukagu karpenik ez da batera. Hirugarrena. Bialin enpresa kudeatutako 2023ko trafiko isurei buruzko alkatetzaren dekretuen kontrola. Ez dago karpenik ez da. Laugarren puntua. Onartzea ala badagokio Deoko udaleko 2023 urteko bigarren kreditu aldaketa. Badukazue zerbait esateko? Kreditu aldaketan? Ez. Bosgarren puntua. Onartzea ala badagokio Itziartoki entitate txikiko 2023 urteko lehenengo kreditu aldaketa. Inok ez da esateko? Ekarpen gisa bakarrik aipatzea, ez da eta eraba beharrezkoa da. Normalian horrela izan dugulako gaiak aipatua da edo kreditu aldaketa gunean eta ikusita osoko bilkura herri zuzendutako bilkura dela komenigarria izan daitekeela, aipatzea, zintzulian aldaketa esanguratsuenak, zergatik egiten den, zer prozedura jarritu den, eta baina aholko bada besterik ez. Bai, honatik aldetuetia zerbait esateko, ontzaten ari dugu lehenengoa bintzat bai, ontziarko ere bai ontzat, ez da? Segarren puntorakoa onartzea ala badagokio ondaraldiaren aurrean euskararekin bat adierazpen instituzionala. Irakurriko dugu eta bozkatuko dugu niretzen zizu. Ondaraldiaren aurrean euskararekin bat. Egun hauetan jakin dugu EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu egin dituela Eusko Jaurlaritzaren 179/2019 dekretuaren hainbat artikulu. Udalegea garatzen du dekretuak, eta hizkuntza ofizialen erabilera arautzen du. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak uztailean udalegeari buruz ematako epaiaren ostean, dekretuaren aurka egin du berriro Auzitegi Nagusiak, beste 2 epairekin. Epai hauek euskararen ofizialtasuna bera ere zalantzan jartzen dute. Askotan, udalegeak arautzen ez dituenak ere aurreikusiz modu preventiboa. Eusko Legebiltzarrak kontsentsu zabalarekin onartu zuen epaitegiek baliogabetu nahi duten udalegea. Eta azken inkesta soziolinguistikoak ere argi erakutsi du gizartearen gehiengo zabal batek babesten dituela euskararen normalizazioa helburu duten politikak. Beraz, epai hauek euskararen biziberritzearen aurkakoak ez ezik, adostasun sozial handi baten kontrakoak ere badira. Azken batean, herritarren eta udalen erabakimena jartzen dute auzitan. Horren aurrean, honako adierazpen hau egin nahi du udalak. Bat, kezkak eta larritasunez hartu ditugu euskararen indarberritze prozesuaren aurkakoak azken epaiak. Guztietan berbera izan baita norabidea. Epai hauek traba dira urteotan euskara sustatzeko bidean adostasun handiz eraiki den urubearentzat. 2. EAeko Auzitegi Nagusiaren epaiek bete-betean eragiten diete UEMak eta bertako kide diren udalek urte askoan jorratutako lanildoei, hizkuntza plangintzari, kontratazioari eta euskara lehenesteari adibidez. Udalak helburu nagusien artean du udalerrian euskara normalizatzea eta herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzea, eta sententzia hauek oztopoa besterik ez dakarte. Hori jarri baitu ezbaian auzitegiak, euskararen normalizazioa. Euskara lehenestearen aurka egin du, gaztelania baztertzea delakoan. Ez da alarkorik ordea. Minorizatutako hizkuntza aurrera bidera eramatea da eskubide guztiak bermatzeko. 3. Sententzia horiek bereziki eragiten diete udalerri euskaldunei. Horietan ari baita hartzen euskaraz funtzionatzeko neurri gehien. Hori oztopo bikoitza da euskararen indarberritze prozesuentzat. Batetik, gaur jartzen diete euskara normalizatzeko neurri aurreratuenei. Eta normalizazio prozesuak baduko horren premia. Bestetik, euskarak indar handiena duen lurralde eremuei eragiten diete. Eta une horien premia gorria du euskarak.
Udalerri euskaldunek ezinbesteko dute lege babesa. 4. Udalerri euskaldunetan hainbat arlotan aurrera egin du euskarak hamarkada hauetan, baina oraindik bada zertan eragin. Udalean bertan ere urrats handiak egin ditu euskarak, eta gaur egun zerbitzu hizkuntza ez ezik, lan hizkuntza nagusia ere bada euskara. Horretan jarraitzeko asmo sendoa du udalak, eta aurrerantzean ere martxan jarriko ditu bere eskuan dauden neurri eta plangintza guztiak. Euskara da gure udalerriko hizkuntza propioa, eta hori sustatzen jarraitzeko konpromisoa dauka udalak, justiziazkoa da. 5. Udalak asmori garatu ahal izateko ezinbestekoa du lege orube sendoa. Hortaz, udalak deia egin nahi die lege araudia garatzeko eskumena duten gainerako erakunde guztiei. Nork bere eskumenekin eta elkarlan oinarritzak hartuta, urra dezagun bidea euskararen indarberritze prozesua lege babes sendoarekin hornitzeko. 6. UEMak bat egiten du Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4an Bilbon antolatutako manifestazioarekin, eta epai hauek beste arrazoi bat jarri dute kalera ateratzeko. Euskararen aurkako ondarria eten egin behar da. Horregatik, UEMako kide denean, euskararekin bat egiteko eta Bilboko mobilizazioan parte hartzeko deia egiten die udalak herritarrei. 2022ko urriaren 26an. Hori da adierazpena. Adierazpenaren alde, oskatu dugu, ezta? Alde, hau bat ez, onartuta. Nik ekartzen zaiten. Adierazpen horren arira, pixat udalak daukan hizkuntza irizpideari lotuta eta UEMaren baitan markatzen diren irizpideari lotuta. Batez ere herritarrekiko komunikazioan, izan sozialetan, gurekin eta bar, euskara lehenestea hobesten da UEMaren baitan, eta hori hala izatearen aldeko apustu egiten dugu, batez ere ikusita adierazpen honekin bat egiten dugula eta euskarak indar egin daukan eremuetan eta arnasunetan bultzatu behar dugula kontuan izanik, azken astetan emandako aldaketa ea bere honera ekarri eta euskararen besterik ongot esan eskarriko dugu. Bai, zela dizudena da, komunikazioaren erorrean enpresa aldaketa egon da, eta enpresa aldaketa egiterako orduan nahi bat zailtasun izan ditugu, aldez aurretik erabiltzen ziren plataforma horiek lehen erabili izan dira bezala erabiltzeko. Eta horietako bat izan da, izan dugun azken erasoa edo arazoa. Lehenengo boletinean, adibidez, zen beste modurik egon eta orduan bi hizkuntzak parekidotasunez joan ziren, naiz eta geure nahi abiek izan da euskara lehenestea, eta gero orain arte bezala gaztelera irakurri izateko bote bat eman eta bigarren aukera bezala jartzea. Eta bigarren astean ezin izan dugu udal boletina igo, plataformara igotzera joan garenean, plataforma horretatik sarbidea borratuta geneukalako. Norbait udalaren kontuan sartu, udalaren korreoera erabilita plataforma horretatik udalak zeukan sarbidea borratu duelako, eta horrekin batera, udal boletinean izenda emanda zeukaten 518 bizilagunen helbideak ere borratu egin direlako. Orduan, gorabehera horiek egon direnez eta arazo horiek izan direnez, horregatik izan da udal boletina aste hauetan behintzat desberdina eta gorabeheratsua. Baina gure nahia da udal boletina orain arte egin duen ibilbidearekin jarraitzea, hizkuntza eskubideak eta irizpideak orain arte bezalakoak izatea eta horretan mantentzea, eta lehen dugun urrian behintzat, bere horretara ekartzea eta datu hirik ere berreskuratzeko bidea egitea, eta horretarako egin ditugu gure ahalegin guztia. Ondo dago honen berri ukitzea, gara gehiago batutako ziren esan duzunean eraso. Ez dakit ze puntuta arteko kudeaketa egin dara horretan, baina beharrezko baldin bada gure mediazioa eta gau da ikarren atzuzela eukide orain arte komunikazioa eraman duen enpresakin, berruko ordezkari bezala, eta kudeak eta horretan baldin bada, eta ez eraso bat edo norbait zartu bada kontu baten, eta argitu beharko genuke, eta hori inguruan informazio argiagoa eskertuko nuke jaketeko benetan zelan gertatu dana, ez dakitan langile bat, zagon langileak zuana, baina ez dana posible da udalak egin baldin badu kudeak eta
eskatu baldin baditu datuak herritar horiei behaien izena emateko eta datu babesaren legea eta prozedura guzti hori baldin badu udalak egin du, ez komunikazio enpresa bateko, datu horien arduradun udala da eta ez hirugarren pertsona bat, hortaz hori argituko dugu eta oso ondo. Eta zazpigarrena, onartzea hala badagokio EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Donostia Zumaia trenlinea hobetzeari buruzkoa. Zueko zuitzen. Egun, Zumaia eta Donostia arteko trenaren maiztasuna ordubetekoa da asteburuetan. Ekaina eta iraila arteko larunbatetan ordea, ordu erdikoa da maiztasuna. Honen ondorioz, asko dira trenak gainezka aldatzen egunak. Honek ondorio kaltegarriak ditu erabiltzaile askorengan, batez ere adindun eta mugikortasun urria dutenengan. Zenbaitetan, zerbitzuko trenak nahikoak ez direnez, erabiltzaile batzuk ordubete itxaron behar izaten dute hurrengo trena hartzeko. Horretaz gain, Debabarrenako eskualdeak Zumaiarekin duen trenbide loturan hobekuntzak egiteko eskaria egin zuen Euskotren 30 minuturo plataforma. Debabarrena eta Aurora Kostako hainbat herrietan 5.000 sinadura baino gehiago lortu ostean. Eibar eta Zumaia arteko tren zerbitzu hobetzeko asmoz, eskaria minimoetatik abiatu zen. Egunerokoan, ezinbestekoak diren ordu tarteak indartzea proposatu zen. Hau da, puntako orduak indartzea, goizez 7:00-etatik 9:00-etara, eguerdian ordu 1:00-etatik 4:00-etara eta iluntzean 7:00-etatik 9:00-etara. Kostaldeko trenaren zerbitzua nabarmen hobetuko luke obrarik behar ez duen aldaketa batek. Gipuzkoako kostaldeko trenaren linea Debaraino luzatzeak. Linea Zumaian beharrean Deban amaituko balitz, beste bi geltokitara zabalduko litzateke zerbitzua eta kostalde osoari emango nioke zerbitzua. Hori dela eta, honakoa eskatzen du udalbatza honek. Bat, Debako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Euskotrenek Gipuzkoako kostaldeko Eibar linean ematen duen tren zerbitzua hobetu dezala. Tren zerbitzuak urte osokoak zein aldian handikoak Debaraino luzatuz, eta 30 minutuko maiztasuna ezarriz aste osoan eta urte osoan. Debako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Euskotrenek zerbitzu hobekuntza hauek egiteko beharrezkoak diren inbertsioak egin ditzala. Debako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Gipuzkoan zerbitzua ematen duten Euskotreneko Eibar lineako ordutegi eta ibilbideetan proposatzen diren hobekuntzak gauzatu ditzala milaka Gipuzkoaren mugikortasuna hobetzeko helburuarekin. Debako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio Altzolako saihesbidearen proiektua aurreikusitako epean amaitu dezala, eta ondoren Deba eta Elgoibar arteko maiztasuna 30 minutukoa izan dadila herritarren mugikortasuna hobetzeko helburuarekin. Nik bozkatu baino lehenago gauza batzuk argitureko nituzke. Urriaren 11 ETS-era egin genuen bisita eta bertako zuzendari nagusiekin izan genuen bilera, Ernesto Martínez de Candorekin. Beste kontu batzu ez gainera, tren maiztasunaren inguruko puntu hau ere adierazi genion, berari. Esan genion, bazegoela egondala plataforma bat, 6.000-tik gora sinadura jaso dituena, maiztasuna 30 minutukoa izan dadila eskatzen duena, gurrekin erabat ados gaude, eta hala eskatu genion, hala izan zedila. Guk eskatzen geniola, Eibar Donostiako trenak egiten duen ibilbide guztian, bi geltokitan baino, edo bi herri baino ez dira, maiztasuna ordubetetik daukatenak, Mendaro eta Deba. Kontuan izan bale genuela baita ere, batetik Deba kostaldean kokatuta dagoela, eta Debako geltokiak ez bakarrik Debari zerbitzu ematen diola, Deba etziari, baizik eta baita mutrikuli ere gutxienez. Askotan ondarroko ere bai, eta hori 11.000 biztanle baino gehiago zitzireten ari ginela. Eta ondan uste genuela, arrazoi hori izan da ere, eskaera hau kontuan hartu beharrekoa izango litzakela. Eta, handi jaso genuen erantzuna izan zen, aztertuko zutela, maiztasuna jartzeko aukera. Eskertzen azalpenan, honek pertsonak ezagutzen du, baina bide bertikan bultzatzen jarraitzera gonbidatzen zituztegu eta gure babes oso hartiko dizue lorrotan. Mozioaren lanketari dagokionez, horixe, lanketarekin kontrastatzeko aukera
izan nuen, eta bere aldeko iritzia adierazi ziren, baina alderdi gisa ez dugu erantzunik jaso, udal gobernu osatzen duten bi alderdien partetikan. Eta horretaz gain aipatzea, gai hau Eusko Jaurlaritzan eta Gipuzkoako Batzar Nagusitan landua izan zela, lehenago. Duela astebete, urrian 18an, Batzar Nagusitako mugikortasun, turismo eta lurralde antolaketa batzordea ospatu zen. Eta bertan, PNV eta PSek akordio bat zuten, Eusko Jaurlaritzan bideratu zutena, neurri hauen alde ez egitea erabaki zuten. Hala ere, Alderdi Popularrak eman zuen proposamena Batzar Nagusitako batzar horretara, baino jarrera aldatu zuen, azkenean, eta jarrera aldaketa horrek gure iritziz debari besterik ez dio kalterik egiten. Eta ez dugu benetan atzean egon daitekeena erabaki hori hartzeakoan ez dakigu edo ez dugu ulertzen. Neronek bai Eusko Jaurlaritzan emandako batzordean eta Batzar Nagusitakoa biak ikusi ditut, zintzilikatuta dezarean, eta oraindik argudio eragokionean, debari dagokionez, ez dute zentzuzko erantzun jaso edo baliozko arrazonamenduekin justifikatutako posizioa. Hortaz, debabarrenean inbertsioetan ez baldin badaiten, eta debako luzapenak kasu honetan ez duke ekarpen inbertsio berezik behar. Altzolakoa hemen laugarren puntuan aipatzen duguna hori bai, hori ezinbesteko izango zen, eta ezinbesteko izango zen baita ere, eta horretik ez genuen gehitu, bai aipatu dugula zioan, bigarren paragrafoan, sinadura bilketena, baina badakigu hori teknikoki ere bideratu izateko, altzolako saiez bidea edo egin behar da. Eta azkenik ere, aipatzea horrek arroari ere, hemen aipatzen da bezala beste biztanle batzui gure eskualdekoak izan da ere zerbitzua emango liekela, industria gure bat ere badagoela, hortaz beste arrazoi bat. Eta azkenik aipatzea ere, aipatu ditut pixat alderdien lerrokatzea, Podemoseko batzarkideak, hain zuzen orain delako zerrendan bigarrena izan zanak, Izagirre Andreak aipatu zuen como buena de barra sufridora, da sufritze zuala egoera hori, garraio publikoarena eta egoera hau, baina azkenera azten dikintzan, eta hola xerreatu zen, aurrera egin zutela pixat ekarpen hau jaso gabe. Hortaz, udalerri ikuspegiz eta eginaldian gauzen barruan, benetan aztertuta danala ez, baina iritzi zen zentzuzko posizioa dela eta nerdi guzti babestu beharko duketela, are gehiago garraio publikoa sustatu behar dela hainbeste aldarrikatzen den garaiotan. Hortaz hori gure ekarpena. Bozkatu du. Zioaren aldeko botuak, abstentzioak, eskari eta galderak. Badago eskaririk, edo galderarik? Bai. Lehendabiz, bi aipamendia, gai antzeko gaiari lotuak, baina pixate, herriko lehen lerroko hondartzaldeko guneari buruz. Pasadan ostegun ostiralean, urrian 19 eta 20 hain zuzen, alerta egon zen, denboralea batikan eta bar, karpen bezala adierazi nahi dizugu horako egoeratan normalean ez dakit baloratu zara da ez, inerziak jartzea, kostaldean ondoren kaltelarriagoak gertez daitezen. Abisuan ondoren hori impacto izaten dela pixat arriskutsuena gure kasuan eta are gehiago Hondarrain taberna horrekuan. Kasu honetan ikusi izan ez zala hain larria, eta orduan,
kasuntan esan ezer gertatu, baina normalian olako alerta daudenean horren aktibatzeko proposamena egin izan zaigu eta horretik busatzen dugu ekarpen hau. Eta horretaz gain, adieraztea hondargaineko terraza dana bertan zegoela eta hor bai danak galtzea izan aldala eta ondala azken arduraduna banez, agian ez behipendunakin hitz egitea komenigarria litzatekeela holako kasuetan. Horiek ekarpen gisa. Baita ere itxasgain parean dagoen hondartzarako barandila hori irailetik edo erabat apurtuta dihoa, bi gantxo moduko dauzkagora begira honena izango zen edo konpondu edo kendu. Pentsatzen dut konpontzea izango dela honena, sarbide bakar edo ofizial gisa usten dalako azken hori, zuru bideo ondoan dagoelako. Eta azkenik gogoraraztea erantzunik gabe dauden duela hilabete bateko osoko bilkurako eskariak, diala Simon Berazaluzeko udal bulegoak, teknikarien txostena eta proiektuaren marketa, ea elkarrekin egingo dana da ez, zezen plazako egurrena eta zezen plazako kostuak, gehigarriak izan zian edo arruntak, Miramar Lursailaren inguruko espedientea, Next Funtsak eraikin publiko idagokionean proiektu aurkeztuko zala adieraz izan, ia proiektuaren berri eukitzerik badugun, eta baita ere jaietako komunikazioa dela, hori besterik ez. Hasiko nahiz erantzuten aurrekoan, erantzun gabe gelituztean galde hori. Zezen plazaren montaketa eta kostuari dagokionez, aurten legeak ala eskatuta, montaketa batzuk egin behar izan zizkio zezen plazari, eta montaketarako 50.000 euroko aurrekontua zegoenaren, azkenean kostua 81.000 eurora ingo da. Zuk aipatu zenituen egur horiek, ez zeuden aurre ikusita hasierako 50.000 horietan. Berriak izan dira, esan dizudan bezala, hainbat moldaketa egin behar izan zaizkiolako legera etorri ahal izateko, zezen plazari. Udalbulegoei dagokienez, hor daukagu Simon Berazaluzeko esan dizuen aurrekoan teknikariak etorri zizkiguna, planteamentu, gaude proposamen batzu ez, aukera batzuk aztertu ditugu eta horietan ezer izan diteken horren zai gaude, eta horien berri izaten dugu momentuan jakinaren gainean jarriko zaituztegu eta erabatuko dugu Simon Berazaluzerekin zer egin bat. Hirugarrena, Miramarreko lursailari dagokionean, eskatu digute horren inguruko bilera bat, eskatu digute kaketzara, eta ez dakit, datorren aste honetan ez, hurrengoan daukagu eguna jarrita horren inguruan hitz egiteko lursail horren jabearekin uste dut. Next Funtsak dela eta udaletxearen birgaikuntza dela eta komentatu nahi nuen, bazegoela horre proiektu bat eginda, horrein urte batzuetakoa momentu hartan, egintzen momentu hartan erantzun ematen ziona, edo irtenbidea ematen ziona. Ordutik gauzak aldatu egin dira, baina Next Funtsetarako diru laguntza eskatu nahi dugunez, Debako arkitektu bati eskatu zaio horre proiektua idatz dezala kontratu txiki baten bitartez, eta hau aste honetako kontua da, hirigintzatik eskatu zaio, eta etorriko da, eta jarriko gara horrekin harremanetan, diru laguntza eskatzeko izango da horre proiektutxo bat, eta gero ikusiko dugu diru laguntza jaso eskero zer egin bako genduken eta nola, eta zehaztasun maila zenbatekoa izango da. Eta ez dakit bezten ematutxo da, erantzun gabe egiten. Komunikazioa sartzen? Jaietako komunikazioa, ez dakit zer esan dira zoan bilek. Bai, jaietako komunikazioa, kontratazioan zarean jaietan... Argazkiena, esan izun, erantzun izun. Hori reportaia bat egiten da, egotzara kantotikako proposamen bat, argazki reportaia bat egiteko, ez dakit zenbateko presio bat, eta niri kultur teknikariak esan zidan komunigarria iazen egintza da, kontatatu zela argazki gero eduki izateko, programan txertatu izateko, edo beste hainbat udarak izan ditzaken beste hainbat erabileretarako. Eta momentu hartan minubirako
komunikazio arduraduna udalekoa Ander Salegi izenez, eta berak ere proposatu zuen, berak egin zezakela lan hori enpresa hark eskatutako prezioaren erdia, eta berari emantzitzaio lanketa torrean. Aipatu dituzu beste gaien inguruan, eta aurreko ostegun eta ostiralean izan zen alerta egoera dalaka New-Jerseyak aipatu dituzu. New-Jerseyak erabilera izateko eta ondartza jarri izateko kostazio baimena eskatu hartzaio, badakizu hori. Eta kostazio baimena eskatu zaio eta aste honetan iritsi da New-Jerseyak jartzeko baimena. Aste honetan, beraz, jarriko dira neguari begira. Eta horrekin batera baita ere Hondargaineko aurrekaldean, orain arte beti mendia jarri izan da, hondarrezko mendia, hori ere kostaz eskatu batzaio, hori jartzeko baimena ere eskatu zaie, kostaz ziltzaio hori gustatzen mendi hori, pegatxo batzuk ikuste hori dizkio, baina emango beti dute baimena. Baina, orain artean, hondartzaren garbik eta egiten duten makinaren erabili izan da hori egin izateko, eta horten esaten ditutela da, traktore horiek lan hori eginez edo egiten jarrizkero, ondatu egin etezkela. Hondarra sartzen zaila barruan eta mekanismoetan arazoak izan ditzakegula, eta orduan baimena bai, baina segurenik udalak berak hartu beharko du makina horiek kontratatzeko kontratatu behar, eta lan hori udalaren gaina dituko da, kostu hori dagokionean. Uste dut izan dira. Itxasgaineko sakrako garantiari dagokionean, begadokin postatuta dagoela eta jaso egingo da. New Jerseyak jarriko ditugunez, ez dugu uste eta negua datorrela kontuan hartuta, iruditzen zaigu hobedala, brigadak ere, brigadako buruak ala esan da, hobedala orain jaso eta uda berriro bere lekura ekartzea orain jarri eta ondatzea. Jaso egingo da eta gort egingo da, eta uda berrian jarriko da bere lekuan. Itxeko barandagoan inguruaretan ikustot, esaten danean ez dela barandagoa berak entzearena. Ordo, barandagoa apututa dago, iraiak 15 ingurutik apututa oso arriskutsu daukutena jarritza eta batez ere ikustot hori esatu dela. Ez dela batez ere inosidabeko barandagoa. Eta ero esaten danean eta ostegunean eta ostiralean osala alerta eta bedala, badakigu Universiak eta jantzeko eta postaz eskatu behar baimena eta guzti hori dara, baina, harritzekoa dena da, bai eskualera bera, ez egotea udaltzainek edo plastikoa jarri eta arriskua zinegazituaz, badakigu beste herrixek, gainotzekoek eta adibidez jarri zabela bai zarautzek eta malekoia hartzen dena, Donostia hartzen denean, paseo berrian eta hartzen denean neurriak eta lehen esan da bezala, ezala arriskua impacto terrestre ezala, salari maritimo, ostegun eta ostiralean, ondartzara urbildu bat zinaten, itxasora urbildu bat zinaten, ikustezak ze arrisku mota gona zan, eta horrekin batera, batez ere, abildura, ostirala arratsaldean ikustea, Hondargain tabernako terraza guztia montatu eta egotea, lehioak eta ezer, babestuta ez egotea, eta adibidez txurreri azpian daude negozio partikularrek neurriak hartuta zautienean, ez? Behin eta berriro esan danean, Hondargain bera babestu egin behar dela, zer postu suposatzen duen dudalari, eta guzti hori da. Pixkat argitzera edo, gomendatzera, esaten da. Badago besterik? Besterik ez badago, eskerrik asko, eta hori ditzaten hau dugu gaurko egunera. Eskerrik asko guztiak.